Lana eta bestelako ardurak bere buruaren aurretik jartzeak gaixotu eta 2022an krak egin zuen Iratxek. Bizipen horretatik idatzi du 7.300 miligramo escitalopram liburua. Gurekin da Iratxe Etxebarria. Iratxe, ongi etorri. Eskerrik asko. Iratxe, esku artean duzu liburua. 7.300 miligramo escitalopram. Zertan lagundu dizu liburu hau idazteak zuri? Lagundu dit, lehenengo eta behin lagundu zidan idazketak nire buruari aurrez aurre begiratzera. Eta gero lagundu dit, azaltzeko zer bizi izan dudan eta sendatu nazela, baina pasatakoa pasata. 2022ko udara garamatza liburuak, zer gertatu zen? Krak egin nauen. Eta zergatik egin zen nuen krak? Oporrak hartu nituen, eta bidean konturatu nintzen, gorputze apurke zijoala ritmoa jeizten, baina buruez ala horretarako gai, eta buruek euneko 200ean segitan zauen, eta gorputzek deskantza gure zauen, baina ez ziren gai biek ritmo batean joateko. Gauzei izena jartzea eta hitza jartzea beti da lagungarri, idatzi izala ahoz. Gainea, eskerrak bururatu zitzaizun liburu bat egitea, ze filme bat egiteko baldintza gehiago behar dira, edo eskultura bat egiteko, baina idazteko nahiko da kuaderno bat eta boli bat. Hori idazteko, baina gero idatzitako hori argitaratzeko erabaki hori, pauso hori, nola hartu zen duen? Nik idatzi nauen niretzako terapia moduan, esan dut. Eta gero, erabaki nauen argitaratutea, pentsetan dutelako, asko garela, guren bizitzako momentu batean gaixorik egon garenok, baina gitxi garela, nire moduen, baja bat hartzeako privilegioa dekogunok, psikoterapia bat eiteko aukera dekogunok, eta holango prozesu bet modu honetan eiteko aukera dekogunok. Eta iruditzen jata, horre iridanari, horre indanan historiek konta direla. Eta zelan erabaki nauen argitaratutea, hainbeste eukin nauen idatzite, hainbeste irakurrite, eta nik kasetaria izinde asko irakurri nauen ulertzeko niri zer gertatu zitzaidan, nire buruen zer gertatu zen. Eta gero, sentidu nauen beharri zen bat hori kontetako, hori azalduteko. Eta horregatik esan nauen, argitaratu ingot. Nabaritu zendun, nik ezagutzen dudan jendearen arabera, erresago izaten da esatea, gibeleko zerbait daukat, edo gauza fisiko bat, aldiz, arazo buruarekin zer ikusia duten arazoak, arazo mentalak, oraindikan jende askorentzat estigma bat du. Kostatzen zaio gehiago esatea arazo mental bat daukat, esatea baino nire besikulak harriak ditu. Zuk nabaitu zendun estigma hori, sentitu zendun? Ni zorioneko aizinez, zeukidot inguruen babes handie. Familien, lagunartean oso babestute sentidunez. Orduen, ez dut etemon garrantziri, baina egia da, ni neube, sarri, ez nintzela kapaz, nire geixoari izen bat ipinteko. Ez? Psikiatrak esaten zauen, ansiedadea zala, ni panekien laneko estresa eta, sasoi baten pasoko gauza batzuk, korapillo batzuk ondo askatu esaren ondorio zala, baina ni penekien ondo esaten zer zan. Eta azkenan esan zizuten burnout zela, ez da? Bai. Zer da hori? Azaldu nahi duzu zer den? Bai, burnouta da laneko estresaren gaixotasuna. Lanari emoten jakonean, zure bizitzan beste arlo batzuk ez tekien pixue baino asko handiagoa. Eta normalean da pasinoz bizi dugu zen ofizioetan.
eta pasinoak, eta ardureak, eta konpromisoak, eta hainbesteko pisu edekienean, hor agertuten da barnaute. Liburuaren hasieran ama hiltzait lanak itota, Mikel Laboren abestiari egiten diozu aipu, zergatik aukeratu duzu hori? Nire ama eta gure aman familien badauelako tradizio bat, lanari behar dana baino importantzi handiago emotekoa. Eta bebai argitaratu nahuenean, bebai izan omenaldi bete do, amari eta amamari egitea. Orain unkitu egin zara, Iratxe? Bai. Baina liburuan umorea ere badago, ez da? Bai. Zergatik umorea? Konta gure hotelako asko garela, eta gainditzen dela, eta hori estigmean eta indogu berba ez da, askotan belaune apurtan da bat ematek, eta ez da betiko belaune apurtute dekola, ez da betiko errena izango, ez? Eta buruko gaixotasuna degona be, sendatu egiten da, eta, jazta, orduen, nik askotan erabiltzen dut, gaur egunean, seguramente, lehen baino zoro hau, usateot, panderetan hauela, ez? Baina egin da jarrera vital bat, ez da gaixotasun bat. Eta humoretik guri zindoten, esateko sendatzen dela. Eta beste gaixotasun batzu moduen, ez bada muturreko egoera bat, sendatzen dela, eta hitz egiten badugu, eta bugu guzti horreik, estima guzti horreik, baztertuten badoguz, beste gaixotasun beke hau dela. Esan diguzu, zuretzat idazten hasi zinela, azkenean liburu argitaratu duzu. Nola izan da prozesu hori guztia, liburu bihurtzerainokoa? Lehenengo hori, izen ziren nire hausnarketa goizero idazten hauen, zelan hau, beste, gero, asko, nik esaten nire formula izan dela idatzi, irakurri eta ibili. Paseo oso luzeak egin daz, kilometro asko egin dodaz, ez? Korapilatuta egondan hori soke hori soltetako, eta hor bururatuten jatazan, gauzek eta joan nintzen hausnarketak hor idazten. Ta gero, esan dutzuet, irakurri dut asko, ulertzeko nire buruen ze pasaudan, zergaiti pasatu dan, nik eukidu zen pentsakera horreik, eta horreitanak apurtako, torduen hor irakurten hauen, eta liburu, eta eski hau azaldu imot, orduen, irakurri, idatzi, holan izin de prozesu, gero June ilustratzaile, ilustrazioak June Baonzarenak dire, lagune da, eta deitu nintzen, eta zen nintzen, June, liburu bet argitaratukot, baina polite izin beha dago. Lagunduko ostezu? Bai. Zure kasuan, gaixo dagonak, edozen gaixotasun daukazunean, nahi duzu itzuli lehen gora, ez? Gaixotasuna etzenun garai hartara, baina zure kasuan, etzera itzuli zinen hartara, baizik eta atera zera eraldatua egoera. Sorionez. Sorionez. Ez naz oindala urtebiko pertsona hori, eta egie da, gaixotasun mentala pasatu dodanez, gaur egunean, konstienteago nazela, argi gorriek pizten direnean konturatuteko Iratxe hortik ez, atzeden gehiago hartu behar dozu, adibidez orain, liburen aurkezpenagaz eta nahiko, emozio askota egon dire, egon azor erretiro sozial baten edo, etxe inguruen, ez dakizu, etxekoakaz, eta baina ez naz orduko bardine. Eta nolakoa da, oraingo Iratxe orduan? Esango neuken azela bizizale haua, konstiente haua, eta bebai nire burue zaindu gure dauen persona bat. Eta hori lehentasun moduen ipinten dauena. Idaztea, sendabide bat izan da zuretzat? Bai, dute barik. Beste gauze batzun artean, psikoterapie, botikek, baina bai. Musika ere bai, ez da? Musikea, bai. Ez que musikoterapia deko gu hor, ikertute dau, Inglaterran eta oso ohikoa da musikoterapiaren erabilera, eta hemen ez deko guta. Niretzako izinde, eske, baju egoten nintzen egunetan, musika oso lasaia, beti kompainia. Humoretz eta egoten nintzenean, rock and roll, gustuko beste musike bat edo, bardina da, trekitrizia edo zen gauze. Baina musikia da, eske, harineantzako botikea musikea da. Eta gelditu zaitzu idazten jarraitzeko gogoa, beste zerbaitetaz edo zutaz, baino beste
modu batean. Errespetu handi emote beste, eta zure horrean gehau. Baina, bai, gustako jatan, kontetea. Behintzet, nik ikaste dutena, beste batzuri transmitidutea, hori bai gustako jatan. Eta nori, zuzendu nahiko zenioke horri idatzitakoa eta ikasitakoa? Irakurri nahi dauen edo zeineri, eta bat ez bere buruek esaindu gure dauen. Hau da, no bere buru esaindu gure dauen edo zeinentzako. Nik esateot gehau andrantzako dala, ze sentitan dut edo inguruen ikusiot andrasko gehau urbildu biataz antzeko egoera kontetan. Ez dakit gehau urtetan jakun edo gehau garen. Ez dakit hori estadistik ezerdino dien, ez dakit. Baina edo zeinentzako da. Iratxe, eskerrik asko, zure bihotza horrela zabaltzeagatik.